La, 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 la. Printzesa eta Igela ipuinaren ondoren, egin ditzagun ariketatxoak. Da lehenengoa honako hau izango da. Adibidez, hizkuntza landuko dugu. Konturatu zarete Igelak, 3 baldintza jartzen dizkiola printzesari, ezta? Bere urrez kobola urmaeletik ateratzeko esaten dio. Zure edalontzitik edaten uzten badidazu, zure plateretik jaten uzten badidazu, zurekin lo egiten uzten badidazu, bola hartzen lagunduko dizut. Bai? Baldintzak, Bueno, baldintzak landuko ditugu pixka batean. Seguro, askotan baldintzak etxean entzuten dituzuela, ez da? Erabiliko ditugun esaldiak, ziur naiz ezagunak egingo zaizkizuela. Adibidez. Aita, ordenagailu utzi. Eta aitak, bai, baina baldintza batekin. Etxeko lanak egin. Bai? Nola egingo genuke hori? Baldintza bihurtuta. Ordenagailua utziko dizut. Bai? Etxeko lanak, hoixe, egiten badituzu. Oso ondo, ondo hasi zarete. Beste aukera bat emango dizuet, a ber. Ama, ipuin bat kontatu. Bai, baldintza batekin, seme, hortza garbitu. Beraz, ipuina kontatuko dizut. Zu bukatu? Hortzak garbitzen badituzu. Zu bai txapeldun. Ederki. Beste bat. Laguna, eman bokata zati bat. Bai, baina baldintza batekin zure jostailua utzi. Edo, nola esango dugu. Bokata zati bat. Emango dizut zure jostailua hoxe uzten badidazu. Bibazu. Hoxe ondo. Venga, beste bat, harrapatu duzuen laia. June, txakurra garbitu. Bai, baina baldintza batekin, zuk niri 10 euro eman. Txakurra. Hori, garbituko dut. 10 euro. Ematen badizkidazu. Hori da, didazu, baina 10 dira dizkidazu. Oso ondo. Hau, pakipo. Venga, azkena. Olentzero, puzle bat ekarri. Oso ondo. Eta olentzerok zer antzungo dio. Puzle bat eramango edo ekarriko dizut. Zu txintxo portatzen ba zara. Haupa, seguro puzle ekarreko dizula, oso ondo egin duzu ariketa. Jarraituko dugu, nahi baduzue, ariketak egiten. Baina badugu bisitatxo bat. Plabet. Ara, Igela. Ze, lagunduko diguzu pixka bat, Igela? Bai, lagunduko dut. Plabet, lagunduko dut. Ea ba, ea asmatzen duzun. Baina kontuz, Igelok izaten duzu haua oso ondia, eta askotan haua ondia izatea da, edo esageratzea, edo askotan hankasartzea. Blabet. Ea ba, saia gaitezen. Lehenengua. Oain egingo dugu, ulermen ariketatxo multzo bat. Hauxe dugu lehenengo galdera. Beti emango dizkizuet 3 aukera. Eta asmatu beharko duzue, zuzenena, zein ote den. Hauxe dugu lehenengo galdera. Nor da historia honetako pertsonaia nagusia? Pertsonaia nagusia, garrantzitsuena, importantena. 3 aukera. Adi, Ea ba, printzea, erregea, ala printzesa. Nik badakit. Itxoi, bestek ere esan barko dute. Eta nik. Esan ba. Printzesa? Bai, printzesa. Bueno, lehenengo arraza izan da. Ea bigarrengoarekin zenboz moldatzen garen. Zer egiten du printzesa horrek normalean? Lehenengo aukera, ezerrez. Bigarren aukera, irakaslea da. 3. aukera, bulego batean, 11 ordu sartu egunean. Alegia, lan asko bulego batean. Erraza da, ez da, oraindik. Ni badakit. Esan zua, esan. Ez du ezer egiten. Bai, asbatuzu, bostekoa. Ederki ba. 3. galdera.
Zer da urmael bat? Urmael hitza entzun duzu ipuinean behin baino gehiagotan. Eta badakizue ura duen lekua dela. Baina, zer da zehatz mehatz? Igerileku bat, erreka bat, ala laku txiki bat. Zer ote da urmael hitza? Ni badakit! Hombre, hori zu jakingo duzu. Urmaeletan zaude betizu, guztita. Putzu txiki bat? Bueno, putzu handia, baina erreka... laku txikia. Vale, bai, asmatu duzu. asmatu dut. Bueno, beste galderatxo bat. Zer erori zitzaion urmaelera printzesari? Zer erori zitzaion? Bola, orrazia, ala koroa. Ni badakit! Ea ba, esantzu. Bola erori zitzaion. Vale, asmatu zu txikito. Ze animalia aurkitu zuen urmaelean? Krokodiloa, muskerra, ala igela. Oso horreza da! Igela! Bai, ondo ari zara, bai. Ea ba. Zeiru gauza askatu zizkion igelak laguntzaren truke. Esan zion, eman musu, egin kilikiliak eta eskondu nerekin. Hori da lehenengo aukera. Bigarren aukera. Utzi kopatik edaten, plateretik jaten eta zurekin lo egiten. Hori dena, bigarren aukera. Edo hirugarrena, utzi dazu zure mobila, zure ordenagailua eta zure tableta. Badakit! Esan ba, bargi dago platerarena, koparena eta lokoloskarena. Bai, oraingoan ere asmatu duzu. Haupa Igeltxo! Bai, izena ez duzu esan, nola duzu izena? Migueltxo, Igeltxo! Oso ondo, Igeltxo. Urte askotarako. Migueltxo, Igeltxo. Beste galderatxo bat, ia ba. Eta printzesak hitza bete zuen? Emandako hitza bete zuen? Aukerak. Bai, bizi gainera. Bigarren aukera, bai, baina aitak behartu zuelako. Eta hirugarrena, ez zuen hitza bete, eta ez zuen berriro igelik ikusi. Edo igel hori behintzat ez zuen ikusi. Zein da? Badakit, hitza bete zuen, baina aitak behartu zuelako. Eskerrak, bestela... Bueno, asmatu duzu oraingoan ere. Beste bat, azkenekoa dugu oraingo hau. Ipuinaren bukaeran, ea, ze gertatu zen berriz ere, 3 aukera. Lehenengoa, printzesak igelari musu bat eman eta printze bihurtu zen. Hau dena, lehenengoa. Bigarren aukera, igelak printzesari musu bat eman eta igel bihurtu zen printzesa. Eta hirugarrena, printzesak igela paretaren kontra bota eta printze bihurtu zen. Argi dago! Baina utzi bestei pentsatzen. Zein da aukera zuzena? Azkena, paretaren kontra bota eta printze bihurtu. Ai, ze polita! Gustatu zaizu? Bai, nien nintzelako igel hori bestila. Eta, asmatu dugu? Ez da intzaia izan, ez da? Zuek bai azkarrak. Ea horrengo ariketarekin ere, ongi moldatzen ote zareten. Aio! Ipuina oso ondo ulertu duzue. Baina nik orain proposatuko dizuet, azken ariketatxo horretan agertu diren erantzunekin, zuzenak ez ziren erantzunekin, zuek ipuintxo hori idazteko, edo ahoz asmatzeko, kontatzeko, edo aitari eta amari ere, aldiozue eskatu. Venga, aita, erantzun zuzen horiekin, zuk asmatu ipuina. Nik adibidez nirea sortu berri dut, eta kontatu nahi dizuet. Bueno, oraintxe sortu dut, Orduan, bero dago labetik atera berria. Hartu ditut aukera biek, eta ipuintxoa sortu. Eta izango zen hola txiki, motx. Pasen behin printzesa estresatu bat, bulego batean, 11 ordu, sartzen zituena, lan asko egiten zuena. Eta bazuen nagusi bat, beti bere gainean, hau egin duzu, bestea egin duzu, ez astu hau, beti gainean. Eta gero seme bat etxean, beti ere gainean zegoen ere bai. Ama, zaguna egiten zaizu, ez da? Bai, horrelako bizimodu estresante eta urdurian bizi zen gure printzesa. Eta egun batean esan zuen, nahikoa da, lanean jarraituko dut,
nire ordenagailu mobil eta tabletarekin, baina hemendik kanpo. Eta hartu semea, prestatu maleta, tan joan zen Afrikara, baina lanera. Eta han, Afrikako herriska batean, aurkitu zuen erreka fresko bazean, bera handia egiten zuen, atera zuen tableta eta hasi zen lanean. Ondoan zuen semea, pixkat aspertuta. Tarteko ordenagailu hartzen zuen, jo, ama, hemen ez dago wifirik, ze kaka, ama. Eta tabletarekin jolas, lanean ari zela ama, errekara erori zitzaion. Kusi zuen, joan gara gauzak aldatzen, bai? Eta orduan, krokodiloa agertu. Eta printzesak, gure printzesa bulegariak esan zion. Mesedez krokodilo, hartzazu tableta, trukean nahi duzuna emango dizut. Eta krokodiloak, ondo, hartuko dizut, zure tableta, 3 baldintzarekin. Lehenengo baldintza, utzi beharko didazu tableta bera. 2. mobila ere bai, eta 3. ordenagailua. Bai, utziko dizut, baina hartu tableta. Krokodiloak hartu zuen tableta. Eta gure printzesa bulegariak ez zuen hitzabete nahi, baina semeak, ama, hitzabete berdezu, ama. Krokodiloak erabili ezala guztia horrela ondatuko du, eta matxok erosiko du berria, dena berria, mobil berria, tablet berria, ordenagailu berria. Eta hitzabete behar. Eta antxe, utzi zion tableta. Zertarako nahi zuen krokodiloak tableta? Nahi zituen bilatu bere senideak, aspaldiz baitzituen ikusten, eta pentsatu zuen, seguro nire familia krokodilo zapata bihurtuta daudela. Eta saiatu zen, emaila bidaltzen, WhatsAppa bidaltzen, tabletetik. Gero mobilarekin deitzen, eta ezin. Eta esan zuen, ordenagailu bidez, Skype agian harrapatuko ditut. Skype erabilita. Baina ordenagailua utzi behar zionean printzesa bulegari estresatuak, pentsatu zuen ordenagailua ez. Hau ez diazu ondatuko. Eta hartu ordenagailua, eta eman egin zionola, kankarreko bat buruan. Eta orduan krokodiloa nor bihurtu zen? Printzesaren nagusi, jefia. Eta hasi zitzaion, baina, ze ari zara hemen, oporretan, bulegoan egon beharko zenuke, despeituko zaitut. Eta orduan handi pasatzen beste krokodilo bat. Printzesak bultzatu nagusia, eta krokodiloak nagusia jan. Eta hola basan, ala ez pasan, krokodiloa, nagusia, jan. Oso ipuineroa da. Zuek antzeko bat egin dezakezu, ikusi duzu zer egin dudan, ezta? Hartu ditut, erantzun okerroiek, eta sortu ipuin berri bat. Baina ziur naiz zuena askoz ere politagoa izango dela. Hasi naiteke? Bai. Osea, oso gaizki, harrapatu nauzue, baina ohetik altxatu berri eta horrela, txima hauekin, nola, grabatzen hasi da? Osea, hori abizatu iten da, hau para super princess, osea printzesa naiz, azka gustatzen zait, ez dakidanean zer esan, hitz politet bat bilatzen dudanean, da gauza bat, ikusten da, sujeta, zer gaizki. Hori, gauza bat oso praktikoa, super praktiko. Ni bakarrik esan aditut, gauza batzuk, Lehenengo gauza, krokodiloa, nik ez dakit zer den krokodiloa. Zer da krokodiloa? Lacoste? Bakizue, poloetan datorren animali hori berdea hortzak dituena? Baina polo jatekoa ez, baina, ez duzen ikusi kamiseta polo Lacoste? Zara bat ere fashion. Eta gero, niri oso gaizki iruditzen zait, kontalari horrek esan duena. Printzesak egiten ditu gauza pila bat. Baina pila bat, eta oso onak mundu guztia eta gizarte osoarentzat. Lehenengo gauza. Ionekin ez dakiz zer egin. Las Metas Kalifornian azateatzen nahi zaizkit. Oso gaizki. Printzesok pasatzen dugu egun, niri egunak ez dit ematen. Horraztu, makillatu, depilatu, selfie atera, aldatu perfileko argazkia. Zu badakizu zer zaila den perfileko argazki hon bat ateratzea. Nik boste hona egiten ditut egunean.
Eta gero gainera gu gera, osea, printzesa gera modaz arduratzen garenak, bai? Eta gero zuek egiten diguzue, kopiatu, adibidez ni gaur nator berdez jantzita. Da super originala, osea, lomaz ja arroxa aparkatu pixkaz, gero, denak doaz arroxaz jantzita eta, bueno, pixkat markatu behar da diferentziaz. Baina arroxa mundiala, Arroxa baldin bauzu ere, gauza batzuk ez dira modaz pasatzen. Eta gero beste gauza bat, gehiegi aldatzen ari da printzesen mundua, baina osea, konturatu zarete? Gaur egon, printzesak erenzugia garrapatzen, eta printzek salbatzen, non ikusi daure, Osea, fatal, oso gaizki. Ze izango da hurrengoa? Lehengoan ikusi nuen ipuin bat, printzesek ere puzkerra botatzen dute. Ba hori izango zara zu ipuinekoa, zer nina izuna superprintzes eta superprintzesok, ni barne, ez dugu puzkerri botatzen, oso garbiak dira. Eta gaina hori, azkena ze izango da hurrengo printzesa? Izango da kamioia gidatzen duen energumena bat, kankaio bat, izerditua eta grasaz betea eta depilatu gabe. Mesedez, hori ez da printzesa, ez da pentsatu ere. Eta igela paretan kontra botatzea, non ikusi da hori? Igelak egin behar dira hartu eta musu eman. Egingo dizuet erakustalditxo bat, uler dezazuen. Orain, ikusi eta ikasi. Hartzen da igela. Begiratzen zaio, horrela, goxo. Aldela, koroa duen igel bat hartu, ziurtatzeko, mozorrutako superprintze bat dela, bai? Rubio eta aie hori eta begi urdinekin. Bueno, zu pentsatu, ez pentsatu, nazka matizunik. Hartu, begiratu goxo, eta ematen diozu, musu bat, hola, pelikuletakoa bezalako. Hola. Torran, desagertu egiten da, segundu batez, eta orain, ikusiko duzu bihurtuko da, superprintze, superguapua. Ai, aldela ni baino altuakoa, Mesedez, bestela ez da fashion. Bat, zuek esan, 1, 2 eta 3. Zatezona guapísimo! Lakos bihurtu da!